Azken urteetan asko entzun da Big Data terminoa. Izan ere, datu singuratuta bizi gara, sare sozialetan edo medikuntzan erabilgarriak direnak. Hain dira hauen volumena non hauek prozesatzeko leku bereziak sortu behar izan diren. Datuak prozesatzeko zentro bezala ezagutzen direna. Zentro hauek, ordea, energia kontsumo ikaragarria dute. Datuak prozesatzeko erabiltzen den hardware ahaltsua etengabe piztuta egon behar baita, lan karga handia jasantz. Gainera, hardware hau temperatura egokia mantentzeko hoste sistemak erabiltzen ditu. Hauek etengabe funtzionamenduan egon behar dut eta izugarrizko kontsumo elektrikoa dut. Eta orduan, zer egin daiteke energia kontsumoaren arazoari aurre egiteko? Lehenik, teknologia berri eta eraginkorragoen erabilpenak eta baliabideen optimizazioak eraginkortasuna mantenduz, energia gutxiago kontsumitzea ahalbidetuko luke. Beste aldetik, sistemen kontsumoaren monitorizazio zein analizia ezinbestekoa da, eraginkorrak edo beharrezkoak ez diren baliabideak identifikatzeko. Azkenik, errefrigerazioa optimizatzeko temperaturaren monitorizazioa erabili daiteke, gune beroenak identifikatu eta behar duten gailuei bakarrik hotza zuzentzeko. Edo, energia kosturik ez duten free cooling edo fresh cooling teknikak erabili. Prozesu mekaniko eta naturalaren bitartez aire hotzaren zirkulazioa bermatzen dutenak. Azken honekin lotuta, balzenekin Espainiako gizarte asegurantzako datuak prozesatzeko zentroa lekuz aldatzeko prozesuan dagoela? Hain zuzen ere, Madriletik Soriara mugituko da, bertan temperaturak hotzagoak direlako. Honekin, gobernuak osketa kostuetan 150 inguruko aurrezpena lortzea estimatzen du. Gainera, ministeritzak dioenez, lurralde honetan energia berriztagarria beste batzuetan baino merkeagoa da. Zentro honek lanpostu berri ugari sortuko ditu. Agian, hemendik pare bat urteetara, Espainia ustua betetzen lagunduko du. Hau izan da dena. Espero dugu bideoa gustatu izana. Hurren arte.